aldaketa garaia da Zumaiako Herri Eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handiegin arte. Eta kolore bakoitzak bere esanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun uara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako Herri Eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen hastian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke, euskara litzean, bere garaia niño, siniztu ezera.
FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da iskira-miskira irrati saioa. Argi eta garbi entzun, iren buruan ezaten diren goza guztiak entzun. Ikusi eta ikasi. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da iskira-miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra de Jiménez se rían, estamos contentuan, sobre quién y continúan, cero vas a enferruan. ¡Ay, Matilda! Te rutira, uniste en mi altera, en el día de barruan, arquito no buena. ¡Ay, Matilda! ¡Ay, Matilda! Irratsaioan gaude gaurkoan gustora, polita izango da ez joan inora, mitologia zuei ekarriz gogora, ez begiratu orain leihotik kanpora, horoskopo txisteak ta asmakizunak, hemen izango gera bosteko lagunak, Euskal Herrian daude pertsona txukunak, baza jaunak basoak zaintzen ditugunak. Hitz egingo balute, esan ezetz esan baina, berriz egingo nuke. Zer hori burua ustetan, erantzunik gabeko barne biraietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Senaren bideak berpiztu, oraingoz dramak itzali. Hortik dela uste badezu, ez pentsatu eta segi. Inoiz egin dudan bidea luzea, itxaso gorriko olatuetan, ibili naiz ibili ego haizetan, kasko bat buruan eta bionetan. Erori naiz erori burua ustetan, erantzunik gabeko barne bidaietan, baina gaur utziko ditut mamu ilunak, piztu dezagun benetan gu geu garena. Kaixo, egun entzule guztioi. Gaur gure irratsaio berezia entzungo duzue munduko irratsaiorik onena. Ongetorri iskira-miskira irratira. Gaurkoan LHB gelako 11 ikasle izango gaituzue mikrofonuan. Carlota, Una, Jon, Usue, Daniel, Male Martínez, Ale, Sinar, Enaitz, Izar eta ni neuekain gara. Atal oso interesgarri hauek ditugu zuentzat. Asteko eguraldiaren iragarpena sariko gara. Ondoren Euskal Herriko mendi eta ibaiek dakarten misterioetaz hitz egingo dugu. Eta ea zer moduz moldatzen zareten asmakizunak igartzen. Adiegon horoskopoa ere izango dugu eta. Amaieran zer egin Zumaian pelikulak eta gauza askoz gehiago. Az gaitezen!
Etxe jaunak iesi argi-argitan Adarraren deia talamien kantuak debekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat eraiki dute Giarretan Aztuko badira kantuak Arbasoen kontakizunak Haren arkodan baroriko bada Nafarroetan izango da Hemen duzue gaurko abenduaren 9ko Zumaiaren eguraldiaren iragarpena. Gaur goizean hodeitza nagusi izango da. Temperaturak egunean zehar nahiko apel mantenduko dira. 18 grado eta 13 grado artean egongo da termometroa. Arratsalde partean ordea euria espero da, tarteka bixi samarra izan daitekena. Beraz, kalera ateratzeko asmoa baduzue hobe euritakoarekin. Haiza ipar mendebaldetik ibiliko da ahul ertain. Hau izan da gaurko eguraldiaren iragarpena Zumaian. Gainerakoan ongi pasa eguna eta jarrai dezagun musikarekin. Ongitorri gure irratsaio berezia, Euskal Herriko misterioak. Gaur Euskal Herriko mendiak, ibaiak eta kondairak ezagutuko ditugu, une ausarten laguntzarekin. Aizu ba, mendia zer da zehazki, gauzak handiak eta vertikal bat? Ja. Ba hori ere bai, baina mendia ez da bakarrik altuera, historia dauka, kondaira, animaliak. Eta gure mendi bakoitzak bere nortasuna du. Nortasuna? Mendi batek hitz egiten badu nik horrika joango naiz. Ja. Bizkaia eta Arabako probintzien artean Gorbeia mendia aurkitzen da eta tontorrean. 1492 metroko altuera du! Baina hori ez da guztia. Batzuetan laino artean ibiltza gustatzen zaio. Misterioz beteta dago. Eta tontorrean dagoena gurutze erraldoia! Gorbeia ez da soilik mendia. Kultura, historia, natura uztartzen dituen tokia da. Hori bai, igoera gogorrak izan daitezke, baina tontorrean egotea esperientzia paregabea da. Eta txindoki, nire mendirik gogokona da. Zergatik? Goitik larlungoarena ikus daiteke osoan. Baina forma da politena triangeloa dela dirudi. Kondairak dio inguruan lamia batzuk bizi direla, urle eta ibai ertzean. Eta Anboto hori bai mendi berezia. Anbotoko mari bertan bizi da. Ez nazazizutu, gauen izin dut lo egin gero. Kontu serioa da, Mari euskal mitologiako emakume boteretsua da. Eta lainoa dabilenean esaten duten Mari azerre dagoela. Maitasunaren gotorleku zara guretzat. Hemen gara Anbotoko dama. Zezen gorriaren babese
Gaur Euskal Herriko ibaiek kontatuko dizkigute beraien sekretuak, beren ibilbidea eta bidean ezagutzen dituzten istorio guztiak. Kaixo, ni bidasoa naiz eta nire urak oso bidaiariak dira. Non jaio zara? Nafarroako mendietan txikitan hasten naiz, baina pixkanak handitzen joaten naiz. Zein herri zeharkatzen dituzu? Elizondo inguruko balioatik pasatzen naiz, gero Nafarroatik berant, eta azkenean Irun eta Hendaiaren artean itsasoratzen naiz. Zer ikusten duzu bidean? Zubizarra, kortuak, arrainak. Uraren inguruan gentil handi batzuk bizi omen ziren, mendi eta zelaietan. Gauza misteriotsuak egiten zituzten, eta kondaireak gaur egun oraindik kontatzen dira herrietan. Ja, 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 ja! Eta orain, Oria ibaia etorriko zaigu. Ni Oria naiz, Gipuzkoako ibairik luzena, eta oso harro. Nondik zatoz? Aizkorrin jaiotzen naiz. Ara, Aizkorri ezaguten duzu ezta? Noski, mendiko korrikalarien gustokoena da. Ba handik nator, Beasain, Tolosa, Andoain. Herri asko bizitatzen ditut, eta azkenean Orio kondartzan ikasuratzen naiz. Gorriaren babesean zureko da, betirako aralarko dama. Kaixo lagunok, ni nahi zuen ibai Aitona Ebro. Handia zara bai. Ez da nire errua, asko jaten dut. Nondik hasten da Ebro? Nafarrako iturri txikietatik hasten naiz eta azkenik Mediterraneora joaten naiz. Eta horrela baitu da gaurko gure bidaia. Mendi handietatik hasi, ibaien istorioekin jarraitu eta mitologiako izakitxoak ezagutu ditugu. Denak badute zer kontatua eta guk zer ikasia. Zuntzen bada, maitia, jakin. Merezi izan duela. Bizitza oso bat borrokan, untxiaren kontra korrikak dordoka. Atera punxa, litroka, emekiko azikatzen arroka. Eta zenbat gau egon garen, zeru ardi galdetzen jakin gabe, erantzuniko teten. Ta galdetzen hasi aurretik, zergaitik jarraitu honekin, gokoratu daiki duguna, gure maitasunarekin. Ta muga hotxen gainetik, urrento dantzazurekin, ospatu dezagun maitia, berriz gaudela elgarrekin. Denok batera segi dezagun gure bidea, euskaraz nahi ditugu orain, gure azterketak, elkarlanean arituz lortu dugu alak. Hona hemen abenduaren 9-tik 16 bitarteko kultura agenda. Aste bete jarduera, plan eta proposamenekin. Goazen bada! Abenduaren 9 asteartean 6:30 irakurraldi saio bat izango da Londegian. Gonbidatua Daneles Arriugarte idazlea, bere beste zerbait lanaren inguruan arituko dena. Literatura zaleok ezin galditzordu hau! Eta ostiralean abenduaren 12an ekitaldi berezia izango da. Herri eskolako ate irekiak! Interesa duen orori irekita. Guraso, aitona monak edo proiektua ezagutu nahi duen edonor. Eskolako espazioak eta eguneroko lana bertatik bertara ikusteko aukera. Beraz, etorri bizitatzera! Arratsaldean 7:30 zinema. Siempre es invierno filma egongo da.
Igandean familian gozatzeko eguna izango da. 12etan haur antzerkia, semaforoa. Eta 5etan txikientzako zinema, El Mago de la Ciudad Esmeralda. Hau izan da ondorengo egunetarako agenda. Gogoratu, ostiralean abenduaren 12an herri eskolako ate irekiak. Aukera paregabea proiektua gertutik ezagutzeko. Hurrengo arte eta gozatu kulturaz! Mendian larrartean aurkitzen da loretxo bat, aurrian umetxo bat loretxoari begira, loreak esan nahi dio, umetxo askanazazu. Jaio naiz libre izateko, ta ez loturik egoteko. Umetxoak ikusirik, lorea ezin bizirik. Arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman. Prestaltza duete txiste barregarri batzuk entzuteko? Nora zoa soporretara uda honetan? Nabigatzera noa. Primeran, eta nora zoa zure itxasbidaian? Etxera, interneten nabigatuko dut. Ja, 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 ja. Doktore, inork ez dit entzuten, kexatzen da paziente bat. Eta medikoak erantzuten du. Hurrengoa. Ja, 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 ja. Orain jarraian irudimena lantzeko asmakizun divertigarri batzuk kontatuko dizkizu. Egu. Amak egin zidan arrautza apurtu behar dut kanporatzeko. Nor naiz? Txita. Zuria, beti egaka, estaria etortzean beti presaka. Nor naiz? Txoria. Aurrean punta bat, atzean zulo bat. Zer da? Orratza. Balio dut jateko, balio dut ukitzeko, txalo egiteko eta nola ez horri hau pasatzeko. Zer da? Eskua. Bururi makurtu gabe eta indarrez gainezka, urrez apaindu ditugu gure orban denak. Entzun ondo, area gora bezala gera. Entzun ondo, geldi ezinak beti aurrera. Entzun ondo, ez baduzu gustoko begiratu bestaldera. Gu gara taldeko erdi beltzak, sasietan bidea egin dutenak. Gu gara kontrakorrontean, ez dugu pausorik emango atzera. Zure izena A, B edo C letrarekin hasten bada, bihar muturrez aurrera eroriko zara eta sudurra puskatuko duzu. Zure izena D, E edo F letrarekin hasten bada, abenduaren 24an Everesteko puntatikan erori egingo zara. Zure izena G, H edo I letrarekin hasten bada, estutxea galduko zaizu. Zure izena JK edo L letrarekin hasten bada, olentzerok oparia eramatera joango da abenduaren 24ko gauean eta hanka puskatuko dizu. Zure izena M, N edo Ñ letrarekin hasten bada, gaizki portatuko zara eta zure amak txankletarekin joko dizu. Zure izena O, P, Q edo R letrarekin hasten bada, ingeleseko azterketan 0 edo 1 aterako duzu. Zure izena S, T edo U letrarekin hasten bada, olentzerok ikatza ekarriko dizu. Zure izena V bikoitza, isa edo Z letrarekin hasten bada, abenduaren
25 goizan opariak irekitzera ari zarenan etxea goitik behera puskatu egingo da. Datozen egunetan honako lagun hauek beteko dituzte urteak. LH Bozeko Laia Zubizarretak abenduak 15ean 10 urte beteko ditu. LH 6Zeko Amaia Tamaiok abenduaren 9ean 11 urte beteko ditu. Ingelerako irakaslea den Josune Begiristainek abenduak 12ean 58 urte beteko ditu. LH 6Zeko Aua Dianek 11 urte beteko ditu. Zorionak denoi! Txoratzen gatoz duen gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Irratsaioa amaitzear dago, eta lehiaketaren ordua iritsi zaigu lagunok. Aurreko asteko galderen irabazleak aipatuko ditut orain. Sorte on guztiei! 3. eta 4. mailetako irabazlea LH3ako Maili Odriozola izan da. Eta 5. eta 6. mailako eta berriz LH6C gelako Amaia Tamaio izan da. Zorionak bioi! Eta orain adi, galderaren unea iritsi zaigu eta ea erne egon zareten. 3. eta 4. mailakoentzat Txindoki mendiak ze forma geometriko dauka? Berri errepikatuko dut. Txindoki mendiak ze forma geometriko dauka? Eta orain 5. eta 6. mailakoentzat galdera. Non bukatzen da Ebro ibaia zein isurialdetan? Berriro errepikatuko dut. Non bukatzen da Ebro ibaia zein isurialdetan? Erantzunak 5 gelan utzi ditzazkezue. Eskerrik asko zuen arretagatik, urrengo arte! Trauki, ezin naizo eti jaiki, berandu ibilik inen. Larun bakaua, luna llena, konturatzeako hasi zen berbena. Naiko txarra, por cierto, una pena. Zutopatzea izan zen onena. Plaza osoa geneukan epaie, tan nire lotxa atera zen galtzaie. Gerrioko bat perurenaren pare, baino eguzkitako antiojo kendu gabe bazpare. Diriki trauki, ezin naizo eti jaiki, berandu ibili ginen zuetani.
ikusi Tapukatu genuen biluzi Elizaren atzean, aquí no hay champán, tampoco jacuzzi Urbiltzen hasi naiz zureana, dantzatzeko gogoa daukat Ondo pegauta, a ver si suena la flauta Eta orain rebenta